Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan bi atal izanen ditugu. Lehenbiziko atalean Mikel Nazabal izanen da gurean, bera Intiako abeltzantza arduraduna da eta balorazio bat egingo digu nola daramaten pandemiarekin batera beraien eguneroko lana, eta ondotik saioari amaiera emateko Garra izanen da gurean, bera badakizue Nafar gobernuko mendizaina dugula. Gaurkoan Intiaren atalarekin hasiko dugu saioa eta horretarako gurekin Mikel Nazabal dugu, badakizue bera Intiako abeltzantza arduraduna dugula eta Mikel, halaxe da, orain hemen gaude kanpoan neurri preventibo batzuekin, baina gogorra joan da udaberria eta zuek ere aski ongi badakizue. Ezagik pixka bat balorazio bat itegatik hasteko nola joan da pixka bat alarma egoera Intiako abeltzantza atalean. Egunon, egoera gogorra izan da, zuk esan duzun bezala, egoera gogorra, arraroa, sekula ezagutu ez duguna, eta pixkat inventatu behar zen servizioa emateko, ez da? Abeltzainak modu batean gure servizio eskatzen dute, beste modu batean egoera larria zen, eta pentsatu beharra izan ginen, guk administrazio aldetik, enpresa guztien bai, servizioa eman beharra zaola eta nola eman behar zen, ez da? Orduan, guk enpresa aldetik neurri onak izan nik uste onak izan diela guk langile bezala eta servizioa emateko, ez da? Servizioa ez dugu sekula gelditu eta guk langileok lan egin dugu. Izan da modu bat, ez kutsatzeko eta enpresa administrazioa dauden enpresetan jarri dizkigute baldintza batzuk, etxean nahizunak eta alzunak etxean lan egiteko, beste batzuk ofizinatik lan egiteko, beste batzuk abeltzainekin harremanetan daudenak zuzenean haiekin lan egiteko, eta izan da pixka denetatik, batzuk etxetik, beste batzuk ofizinatik, beste batzuk kanpoan, eta pixka denetatik, ez da, momentu gogorrak izan die, jendeak kanpoa ezan ateratzen, abeltzainak eskatzen ziguten servizio ematea, guk ematen genion, eta denetatik izan da, beste batzuk bazien, ez zutela inor haien urkullutara jutea, arriskua zagola kutsatzeko, eta haiek bakarri daude, gaixotzen badie ez diote inorrek lan hori egiten, eta orduan pixka denetatik izan da. Normalean guk lana arraro izan da, baina guk lana egin dugu, batzuk etxetik administrazioko lanak dituzte, gestion tekniko-ekonomikako datuak landu, laguntzak eskaerak egin, aholkularitza, paken aholkularitza, gero eskaerak laguntzak Nafar gobernutik etortzen dien laguntzak inbertsioak egiteko laguntza horiek, eta hor administrazioetik etxean lan egiteko bazan, eta gero beste eguneroko lana, ez da, albaikero asko gaude, eta albaikero lana hori egunerokoa eta momentuko lana da, eta hori ez ga gelditu, landu behar izan dugu, pixkat inventatu lana egiteko moduan, baina guk servizio aldetik, ez da momentu baten ere ez ga gelditu. Gainera paten etorri zen ez, pandemia ikuste genuen Txinan zela, gero zaurbiago, eta hasieran ematen zuen, aste pare bateko kontua izanen da, eta kontrolatuko da, eta bueltatuko gara normalitatera, gauza okartu zen, eta pixko bat, momentuko erabakiak hartu behar ziren, eta denborari gabe ez. Hala izan da, ezta, eta gu gainera hilabete lehenago nagusi aldaketa izan ginen, lehengo nagusiak adina badu eta berak jubilazioa prestatzen nahi da, berak utzi du eta bere ordez sartu da gure lankide bat, hori aukeratu dute departamentutik,
berak enpresa ezagutzen zuen, orain berriak ezagutzen zuen, eta batean izan da, hau etorri zaio gainera, eta antolatzeko eta kriston esfortzua egin du, eta nik uste eskertzekoa dela berak egin duna, jarri dizkuten baldintzak onak aurrera ateratzeko, nik uste langile aldetik, langile nahiz eta arduraduna izan, langile bezala nik gauzak ongi egin direla uste dut, servizioa ez da momentu batean ez da etenik ez du izan, eta nik uste alde hortatik ongi gaudela, eta momentu gogorrak izan dio osasun aldetik, langile aldetik, ekonomiko aldetik, eta erabakiak hartu behar ziren momentutik momentura erabakiak hartu behar ziren, eta ez da bat ere erresa, eta gobernu aldetik kritikatu dira gauza asko, enpresa aldetik eta gauza horiek normala dan bezala erabakiak hartu behar ziren, eta egoera ez ezaguna izatean okertzeko erresago zen, ez da, hartu erabaki bat eta jode, igual ezan zuzen hau nik alde hortatik, nahiz eta oker batzuk igual izan diren, nik uste enpresa aldetik eta servizio aldetik erantzuna ona eman diogula, baina jendeak esan beharko du, nik nire ikuspuntua ikusten dut hortik. Alarma egoera bukatu zen, pandemiak jarraitzen du, eta pixka bat ezagite alarma egoera bukatu ez da gauza gehiagi aldatu, pixka bat neurri preventibo jarraitzen dire, eta behar bada ikasi du gehiago, telematikoki lan egiten ere ez. Hortan, hasieran uste ginen 2 aste iraungo zula, batzuk motzi izango zala, beste batzuk luzerago izango zala, asko luzatu da, eta zoritxarrez ez da konpondu, eta tardatugu gauza konpontzen, ez da. Eta, orain, hau ezin da gelditu eta lanean jarraitu beharko dugu, hori neurriak eta enpresa aldetik, eta langile aldetik, eta abeltzaina aldetik, eta denok neurriak jarri beharko ditugu, hau berriz ez okertzeko, eta, egoera normaltasun berri hau, nahiz eta normaltasuna erabateko ez izan, nola bait ere egokitu behar dugu gure lanera o gure egoera, eguneroko egoerara. Eta ez da erraza izanen, baina ez dugu beste erremediori. Txertoa ateratzen ez den bitartean, guk inventatu beharko ditugu gauza asko eta lan egiteko moduak, eta hau ezin da gelditu. Eta sektore honetan, azkenean guk ez abeltzainak eta nekazari esker egunero jaten dugu, eta goraipatu behar da, horiek egin duten lana pandemia honetan, zengatik agi esker, sendagileak eta eskerrak airi gauza kriston lan egin dute, baina bada beste sektore batzuk lan berdina egin dutena, eta kasu honetan lehenbiziko sektorean abeltzainak eta nekazariak kriston lan egin dute, guk gure partea eman dugu pixka laguntzen, baina eskertu beharra dago, hori esker, egunero jat dugula, jute ginen dendara eta denetatik zegoen, eta azkenean, kate bada eta jende asko dago kate hortan, eta bereziki ekoizle sektore hau. Hori da, eta hasieratik baloratu ditugu oraindik gehiago bertako produktuak ez, produktu asko kanpotik, merkatu libre honetan kanpotik ekartzen dituzte, baina guain izan duan momentua, hor ondoko nekazari eta abeltzainak beti zerbitzu ematen egon dire, eta orain da momentua are gehiago gora ipatzeko beraien lana, eta pixka bat hortik doa bidea, pixka bat bertako nekazaritza eta abeltzantzak indarra hartzeko eta beraien produktuak balore bat hartzeko, konsumatu beharra ditugu bertako produktuak, zuek ere horren alde zabete, ez? Hori, sortu duten bezala, lehenbiziko sektorea, garrantzia handi hartu du egun horietan, ondoko saltzaileak, ondoko komerziala, orduan, garrantzia handiago ematen zaio bertako produktuai, beti eman zaio, eta ingurugiroa berak mantentzen du lakoz, irabaziak bertan gelditzen diela, baina kasu honetan eskerrak oiride jan dugu hemengo produktuak, eta orduan ikusi dugu ze garrantzia dun bertako produktuak konsumitzea. Eta orduan, guk beti hortan lan egin dugu, ondoko inguruko produktuak jateko, eta kasu honetan landu behar da gehiago, eta guk landu dugu, Intiatik bada sekzio bat, kate motzetan, zirkuito motzetan dagoena, erregistro bat atera dugu, nahi duenak erregistratu
eta internet bidez olako sistemakin ezagutarazteko eta produktuak erosteko eta ikusi ze garrantzia duen olako sektore bat eta konsumitzea inguruko gauzak ez da. Kasu honetan, gauza asko ikasi ditugu eta bada inguruko produktuak ze garrantzia duen eta ze guretako bai landu behar dugula inguruko ekoizleak bai. Eta pixka bat balorazio bat eginez, abuztuan sartua gaude, ez dakit pixka bat nola dauden abeltzaintzako azpi sektore desberdinak nola daude momentuan? Bueno, hau krisi bat da eta denok ari gara nabaritzen, ez da. Eola banan esateko, esnean, konsumitzaile aldetik dena esate hitz batekin normaltasunezkoan da, prezioak eta mantentzen nahi die, esate bateko ez da, izango die berezitasun batzuk, baina esneak eta konsumoa berdin jarraitzen du. Haragi behietan, hor bai nabaritu dela, zengatik, produktuak badie txuletak eta solomiloak eta ostalari aldetik eta elkartetan eta egiten dienak, eta orduan konsumo hori jetxi da eta orduan prezioak bastante apandu dira, ezta? Orduan prezio aldetik haragian nabaritu da pixkat berakada, ezta? Arditan, gaztetan, esan duzu bezala landu behar dugula zirkuito motzak eta gaztazaile askok saltzen zuten etxetik, eta etxetik saltzen zutenak egoera gogorra izan da, ezin ginen mugitu, ezin ginen erosi, eta hor hasieran asko nabaritu da, haiek inventatu behar izan dute, ia nola saldu, WhatsApp bidez, sistema sozial bidez, horiekin nola baita ere atera dute, eta dirudienez hasieran bildurra zaukaten, eta orain badirudi normaltasun bat ere iristen nahi dela, nahiz eta pixka bat okertu, ez da. Eta gero axuria, hori izan da kriston osti hartu duna, zengati, axuria konsumo oso bajua da, eta dagoen bajua egiten dana da jende elkartzen danean, ostalaritzan, eta ostalaritza geldirik egon da, ezin elkartuz, eta orduan konsumoa pixka jetxi da. Eta hor landu dala eta promozionoa aldetik lan bat egin da axuria konsumitzeko eta etxetan egiteko. Xuria edo bildotxa ez, hori da? Xuria bildotxa aldetik, eta hor lan bat egiten nahi da, eta sartzen zaigun, konsumo aldetik, etxe normaletan, labean, pixkat sukaldaritzako ikasten dugun pixkat, eta etxetik pixka jaten dugun. Gainaz, bete-betean harrapatuzun behar bada, aste santuak heldu zirelikan, eta prezia pixka gorakada txiki bat izaten dutelikan, orduan bete-betean harrapatuzun pandemiak ez. Bai, hor egoera gogorra izan da, axurio bildotxa asko saltzeko zaudela, orduan konsumo aldetik hori jetxi izan, axuriak ukuldutan ezin salduz, haunditzen, prezioa apaltzen, kalidadea galtzen, eta oso gogorra izan zen, eta laguntza batzuk izan die ministerio aldetik, departamentu aldetik, baina guk gure enpresa aldetik promozion lan hori egin beharra dugu, eta jendea iristen zaion, axuritan eta beste gauz batzutan, bertako produktua, bertako nekazarien gauza direla, oso ona direla, eta ohiturak modu batean o bestean aldatzen ditugun, ez da. Eta azpi sektore horiek garrantzitsuena bintzat aipatuak, ez? Gero beste batzuk, txerritan ez da asko nabaritu, untxitan pixkat nabaritu dela, baina orokorrean pixkat, egoera nazional honetan gertatzen da, turismoa aurten badirudi desagertu dela, turismoak asko jaten du, eta kasu honetan ekoiztu berdin egiten da eta ez bada konsumitzen, segura aski prezioak orokorrean apalduko diela. Hori da zoritxarrez gertatzen nahi dana, ez da. Zuen kasuan, Intiako abeltzaintza arduradun bezala, azkenean abeltzainak
Nafarro osoan badire, Nafarroan zaudete zuek, baina asko aldatzen da, ez? Iparraldetik hegoaldera, hazienda edo animali desberdinak ere izaten dire hegoaldera, ustiatzeko, esplotatzeko modua desberdina da, eta danak hartzen dituzu kontutan, ez? Guk, kasu honetan hemen bazanen gaude, baina oso ezberdina da. Esne behiak eta, naiz eta goian eta behan egon, mendian eta herriberan, ekoizteko sistema oso ezberdina. Haragi behiak normalean hemen goian daude, eta gero, ardiak, esne ardiak hemen daude, iparraldean esate bateko, eta haragi ardiak daude azpialdean, ez da, Iruñetik bera esate bateko. Eta baina, guk dena hartzen dugu pixkat orokorrean, txerriak hemen txerri ukulu asko daude, baina oso txikiak, eta handiak, eta zentso handina dago, esate bateko herriberan dago. Baina ni orokorrean hitz egiten nahi, Nafarroko egoeran. Gero, baita ere bestak bertan bera geratzekin, badakigu, behia, bakillak eta badirela horietatik haunitz, eta batipat herribera alde horietan, horiek ere jasan izan dute krisia, ez? Horiek azkenean horien diru sarrera gehiena da festetan ateratzen duten, ez da? Herriberan ohituera asko dago, herriz herri biltzen dienak, hori bukatu da, eta aurten ez dute diru sarrerik, eta diru laguntzak eskatzen nahi dela, nik uste denok eskatu denok sufritzen nahi gehala krisi hau, eta denok laguntzalde batetik bestetik etorri beharko direla, baina kasu honetan behi berabak esate bateko haidiela sufritzen krisi hau, ez da zen, aurten diru sarrerik ez dute izanen. Oso ongi, Mikel, balorazio orokor bat egin duzu, garrantzitsua, eta espero dugu beharzuk esan bezala, lehen txertua edo bakun hori ateratzen duten, eta dana lehengo bidera bueltatzen den, gauzak normalizatzen diren, eta jarraitzen dugun lehen sektoreko bertako produktuak konsumitzen. Hori importantzia asko du, betiko inguruko produktua jatea, importantzia asko du, eta egoera behin betiko normalizatzen den, eta ezagutu dugu, eta beste bat ez dugun ezagutzen. Horrela izan da, eskerrik asko, Mikel, beste bat arte. Zuiri, agur. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Garra mendizainarekin gaude, badakizue bera Nafar gobernuko mendizaina dela, eta Garra, uda betean gaude, abuztua baduie poliki-poliki antzinera, eta arrantza denboraldea beti ere denboraldi garrantzitsua izaten da zonaldean, eta ez dakit, pixka pandemia dela eta zer eragin izan duen, izokinen arrantzan, eta bar. Pandemian ajenakin, gauz guztiek atzeratu dire, gauz urte raroa da, eta arrantzan gaiarekin ere, raro xamar. Raro xamar hasi ginen, eta raro xamar akitu dugu. Maiatza hasieran hasi zen, arrantza. Printzipioz, izokine uztaia magortza arte zen, edo 53. Arrantzatu arte. Eta uztaian, bederatzen edo 10 edo, bietik bat, nahi zoritzen egune, uste dut bederatzen. Arrantzatu zuten 53. Eta ordenen izokinen arrantzaia etxi zen. Eta morrainana, ekainan 30 arte zen, baina nola hasi zen beranduago hasi behartzena baino, koronavirusen aferangatik, 15 egun gehiago luzatu zen. Eta temporada ongi. Jendeak alarma egoera zela eta, etxean zirela eta, gero alarma egoera atzetik. Gustora hartzen du beti ere arrantza, baina horten inoiz baino gehiago behar bada, ez? Piskat, kontaktu hori naturarekin, errekarekin, eta arrantza izan ez gero, arrantzatu ez gero, kontentu gogo, ez? Jendeak onda etxean egon gara, eta kanpora atratzea, jendeak konten eta olako gauzetara, eta igual gehiago, ez? Arrantzara, eta bueltak matera mendire, eta hola, ongi disfrutatu du, gainera,
Baztan Bidasoa erreka beratsa da, Amorrainen aldetik. Hemen batugu, Nafarro mailan nahiko gaizki daude Amorrainen gaiarekin, baina hemen Baztan Bidasoan ongi gaude. Eta horrek ematen du ere jendeak disfrutatu duela gehiago. Torri da arrantzatera eta disfrutatu du, hortara torri da. Hasieran kostatu zitzaion jendeari pixka bat, baimena galdetzeko eskaerak, pixka bat burokrazia hori dana, leko murritza... Historia horrekin ja batu urte batzuk. Hasieran iruditzen eskaera bat eskatzea, eitea arrantzatzeko egun batean, odisea bat zela, baina ez da deus ere zaila. Ez da deus ere zaila. Iten alduzu internetez, edo dei batekin, edo, badire modu honit, baina arras-errexak. Ez da deus ere zaila, eskaera bat betetzea eta lortzea baimen bat egun bateko. Gauz erresa da, arras erresa. Orduan, arrantzan denboraldiren balorazioa, Baztan Bidasoa eskualdean balorazio positiboa, kontentotan aldire arrantzaleak orduan. Arrantzariak eta historia bezala, badakizu badauden eta ikez, baina ongi. Aipatu duten bezala orain, Amorraina desente bada, eta jendea kontenibili da, Ez da egite iza denboraldia pixkot urruti geratu da, iztariak beti ere kejoso goten dire, ez? Behar badu, basurdetan da gustara biltzen dire, baina usoak ja argazkiten, ez? Ikuste dute batipat. Uste dut, usoan afera pasatu dela, pasatu da, ez dakit, orai dela urte batzuk, ikusit eta azkeneko urtetan ikusit usoan aferan kontu bigai arraz diferente dire. Gaur egun ja, uso pasa, ez du deus ere ikusteko orai dela urte batzuk, orain ze pasa badiren, orai dela urte batzuk eta ze pasa badiren orain. Eta horrek eragina handia badu, jendeak hiltzen du, izse guteago, ez du deus ere guzteko. Orduan, jendea batzuk utzi dute, bertze batzuk hasi dire, igual bertze modalidade batzuten, ez? Eta, usoan handa behiti, baina basurdean eta orkatzen eta goiti, orduan, batzuk akitzen dire eta bertze batzuk hasten dire, hola da, ziklo bat bezala eta eda badena. Usoak bere itinerarioa pasatzeko lekua aldatu du, orai ez da lehen pasatzen zen lekutik, eta, eragina handi edo gure eskalde honetan, Eta, bestetikan uda parte honetan, beti ere izaten dire suteen arriskoak. Baski da ikustea telebista edo notizitan da nolazatute, o Kalifornia aldean, edo beste herri aldea batzuetan, izugarrizko suteak gertatzen dire, eta hemen ere, zuek, hilabete batzuetan lan garrantzitsu egiten duzue, erreketak baimenduaz, belar sasiak eta beharrez den hori errez, gero uda partean arrisku gutxiago izateko, ez? Hemen, egiarteko gure eskualdean, hemen Bidasoan, Nafarroko iparraldean, ez da izaten udaldera orai ez dugu arazoik izaten zuekin. Hemenen arazotugu neguen. Neguen da sasoin bat erretzen dena, baimenakin edo baimenik gabe, eta udaldean Nafarroan erdialdean eta herriberan eta badire arazoak. Eta gainera serioak, segun ze urtetan. Baina hemen ez, hemen orai lasai gaude, ez da ohiturik erretzeko sasoi honetan, eta ongi gainera, orai ezin da deus ere erre, bada orden foral bat neurtzen duena noiz erretzen alden eta nolain bar den, eta noiz ez den erretzen alden, eta orai gaude sasoi baten ezin dela deus ere egin. Eta bestetik bukatzen joateko garra pixka bate, orain zuek uda parte honetan mendizainak zelanetan ibiltzen zarete, zein da zuen lana batipat? Gogatugu kompetentzi pila bat. Eta ibiltzen gara unik gauzetan. Urloteak markatzen eskatutako udalak eskatzen dute saltzeko mendi batzuk eta guk egiten dugula da markatu, eta gero udalak egiten du subasta, eta gero egiten dute maderistak mendi horiek esplotatu. Eta mendi horien, esplotazioen kontrola ere egiten dugu, arrantzare gaiopatu dugun bezala horreak akitu du. Izi garaiara hasiko da, abuztuen 15ean, ofizialki basurdia, pasaren urtean aitzinetu zuten. Pasaren urte arte, hasten zen iraian batean, baina basurdia badakigu urtetik urtera badaiela gehiagora, eta kalte hau nintzen egiten horbarna, horbarna leku guzietan. Eta aitzinetu dute 15 egun, eta
lan pile bat. Badire haunit gauz iteko. Bai. Gogo izenez geroz, Bai. haunit gauz, bai. Bai, eta bueno, jendeak beti esaten du, ez? Nola da posible, ez? Herritako basoak, mendiak, balorea badute azkenean, ez? Hortik atatzen den egurra ez du ematen, ikusten duzu hektarea kuadrilla bat, eta azkenean dirutza bat da, ez? Bai, dirutza da, eta bueno, udalak batuzte ingresoak mendioetatik, ez? Eta bueno, beren presupostotan, bere ingresotan sartzen da mendioien ingresoak, eta bueno, berena dire, arbol horiek, mendioiek, eta bere mendioiek ematen dieten ingresoak berek probesten dute. Bai. Behar den bezala, normal den bezala. Bai, eta bueno, gauza da egurra ateri eta gero zer landatu, ez? Ez dakit zer landaketak ari dire egiten, ateratzen den guztiodan ordezkatzeko. Irakurri nuen egun batean internetez, Euskal Herri mailan geroz eta portzentai altuagoa dela eukalipto arbola edo landatua dena, eta ez omen da batere ona azkenean ingurugiroentzat edo ez dakit zein den arazoa. Nik eukalipton kontu ez dut unit Bai. deusera erraten hemen Nafarro mailan ez da landatzen. Bai. Hori da gehiago Gipuzkoa eta Bizkaian. Hemen eukaliptoa arras gutxi, hemen landatzen dire bertze espezie batzuk. Hemen frondosak, betiko espezietan gabiltze, eta gero, bueno, bada bakarren bat berri xamarra, kriptomedia daitzen diogune, eta larduna izena. Orain dela urte gutxi batzuk hasi zidela landatzen, kriptomedia dela pixkat sustituitatzen du, ordezkatzen du Pino insignis orain arte landatu dena. Pino insignis, bakizue, eritasun potente badula, eta gehienak ja moztu daude, eta daudena moztuko dire orai hurrengo hilabete urtetan, eta Pino insignis gure eskualde honetan ez da izanen, eta horren ordez kriptomedia da landatzen. Baina kriptomediatik aparte betiko espeziek ere bai, aritza, bagoa, alertzea ere bai, zerbait ere, eta badaude hor 6-8 espezie hortan gabiltzela. Azkeneko urtetan berdin, kriptomedia kenduta izan dela espezie bat berri xamarra, batu, hori da 6-8 urte hasi zen espezie horrekin, bertze espeziak dire berdinak. Azkeneko 30 urtetan landatu direnak. Kriptomedia hori zer da, beste pinu barietate bat? Da konifera bat, eta da konifera bat ahonditzen dena arrasa du. Arras urte gutxitan iten du kriston luzetasuna hartzen du. Bizpirula urtetan ja hartzen du 6 metro. Orduan, ongi. Orduan, egurra lantzen dutena, interesatzen zaila. Bai, dire espeziek ditzen direna produktibaz. Hoien helburu, landaketa hoien helburu da dirua atratzea. Landatzen duzu orai, eta 25 urtez ja mozten alduzu. Eta 30, Eta eritasunari aurre egiten dio edo ezakigu? Eritasunek, hori da gauz bat izan direla beti eta izanen dire. Eta orai badaude batzuk, eta gero torreko dira beste batzuk, eta hori ezin dugu erran izan behar dela espezie bat aguantatu behar dula erozein gaitza, ez dakigu. Momentu enten ongi daude, ongi dira honditzen, desarroia honatuzte, eta momentu enten ez dute deus ere kontra. Baina hemendik 10 urtetara nola egongo den, nik ez dut ertzen uste dut inorek. Eta egur txekitxerako zu egurra, zurako egurra konsumo gora doa edo peletai da ordezkatzen edo? Zu egurren konsumoa azkeneko urtetan goratu de, eta urtetik urtera pixkanaka gehiagora. Eta prezio ere pixko gora garestitzen nahi dere, ez? Prezio ere garestitu da. Demanda bada, eta gauz guzti bezala, azkenean la libre oferta de la demanda, erraten den bezala. Eskaera barin bada, prezio goratu egiten du, eta egurran kasuan berdin. Eta zonaldean egurrik egokiena jende askok pagoa esaten du dela... Hemen jendea, bagoa nahi du. Iparralden denek aritza amerikanoa, eta hemen nola da, hemen bagoa da, eta dira oiturrek edo... Niretako bi espezie gona dire, bertako hemengo aritzere gona da, eta hori bitzen gara, bertako aritza amerikanoa, pagoa, gehiena pagoa, gehiena diferentzikin, Nafarro mailan pagoa da. Eta prezio aldetik ere desberdintzen da, ez? Pagoa beti garestixo izaten da hemen Nafarro mailan aritza amerikanoa baino edo? Hori ikusi behar da, ez da bain errexar haipatu duzun bezala, segun badira unit variable hor.
segun non dagon, segun zen egurrituen, segun ze akzesoak duen, segun badire 1000 faktore hor baldintzeten dutenak egur horren prezioa. Izaten alda merkeago garestiago, baina, bueno, aritza amerikano ez da garestiago bago baino. Edo bago ez da garestiago aritza amerikano. Ikusi bar dire, 1000 gauze bar diren horren engiberetik. Eta hor betiko kontua ez, noiz botatzen den, beti ere jargiari begira badakigu bota bar dela, baina imaginatzen du mendian ibiltzen diren langileak hektarea pila dutelitan ez direla jargiari begira ongo, ez? Bueno, suposatzen da baiet. Suposatzen da baiet, gauza da, horren erantzune erraztaia da, zeren hemen gure eskualdean ohitura dugu bagoa egurretarako, erretzeko, gorapenakin botatzea, ilugarakin, eta Bizkaian ite dute al revés. Orden aldatzen da, segun zonaldea, segun maderista, segun guk alaiten dugu beti. Bagoa, gorapenakin. Aritza amerikanoa, zenbait lekuten berapenakin, bertzean gorapenakin, hori da arrazaia erantzutea horri. Gero badaun itendek erraten duena, egur guztie behar du ilargi batean, eta material guztie bertzea ilargi batean. Baina batzuk erten dute gauzut bertzea. Gero, haunitek sinesten dut ere bai, ostuan forma, segun ze forma duen ostuak, hori badaie ilargi batekin. Ez dakit, azkenean lehite duzu gehiago eta zulasten zera gehiago, eta baten zera kontu, bakotxak du bere teoria, suposatzen da dena direla honak, eta bakotxak ibili dezala komenizaiona. Eta gero badakigu, askotan euria suertatzen da, bolada luzeak euritearenak, lurrak ez daude ongi, ezin dire sartu kamionak, eta horren idorra delikan edo posible dutelikan, botatzen dutela askotan ere, ez azkenean faktore asko dire. Hori da, faktore honiz, pile bat, bai. Oso ongi Garra, ikusten dugu, gainaz lanpetuta zabiltza, utziko zaitugu zure martxa jarraitzen, eskerrik asko, eta uda hona pasa, eta poliki normalitatera bultatzen garen. Neizta zuei ez sumatu ez, mendian ez da gehiagi sumatzen virusaren ondorioak, baina, beti ere. Baina, sumatzen da, azkenean, desberdin nahi gara lanean guk eta denek, guk gutiago igual, baina, ja kriston gogoak itzultzeko normaltasun batera, zeren, hau, aspertzen du, eskarilekin, bertzekin, koñazoa, hola da. Oso ongi Garra, esan bezala, eskerrik asko eta beste bat arte. Zuei, venga, arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.